Bergaroko udala, Maijoko taldea, eta Gemerauntzean artean eginiko ekitaldi bada, bideojokoetan euskara sustatzeko gina, Wolfram Enkonterraren inguruan, eta goizetik League of Legendseko txapelketaren finala izan dugu, 5 partidutarako onenaren artean izan da, 3 partidotan emaitza erabaki da, talde bat oso indartsu ibili da eta irabazi du. Eta bazkaldu ostean jolasak erakutsi ditugu, Gemerauntzeakoak, itzulitakoak, hainbat bideojoko dauzkagu, bai ordenailurako zein Nintendo Switch kontsolarako, eta pixkat gaztea gairia ikusten, ze aukera daukaten bideojokoen inguruan euskaraz jolasteko, badagolako aukera bat, 100 bideojoko guztira daudelako euskaraz dauzkagunak, eta hementxe ondo pasatzen arratsaldea eta ikasten aisialdia euskeraz ere egin daiteke. Bideojokoen mundua, bai dela beste euskara eta kiroletan sartzen den gauza bat, gaur egun, geroz eta joku gehiago da euskaraz, horregaitzik Gemerauntzearekin batera lan talde bat sortu dugu hemen eta jokuak eta aurkezten, euskarazko joku batzuk. Eta gero goizian, gaztiendako kirol elektronikoekin batera, LOL jokoaren torneoa eta sortzen egiten dugu urtero, mundu hori be, kirol elektronikoen mundu hori be aurkezteko jendiei. Ez bakarrik kirol tradizionala, bestela be, ontxe ja, digitalizatutako jokuak eta bai kirol moduan hasi dira aurkezten.